zientzia ez dela teoria hutsa, zientzia batik bat praktika dela erakutsi nahi digute adituek eta horren adibide dugu Bilbon martxan den zientzia azoka. Abando Ibarran batu dira, handi zein txiki, denek zientziari ekin dezaioten eta Leire Lasa parte hartza ikusita lortu dute, ezta? Bai, 200 proiektu baino gehiago aurkeztu dira aurten Zientzia en Acción ekimen honetara. Lehenengo aldia da hemen Bilbon ospatzen dutena, baina hau 14. edizioa da. Eta hemen Bizkaia areto honetan, lehiaketa horren finalera iritsi giren 110 lanak ikusteko aukera dago. Edonor etor daiteke hona eta esperimentu horien sortzaileekin hitz egin eta euren lana gertutik ezagutu dezakete. Deigarria da parte hartzaileen artean 6 urteko umetxoetatik 70 urteko unibertsitateko irakasleak ere badaudela eta denak maila berean ari dira lehiatzen. Bihar jakingo dugu zein den lehiaketa honetako irabazlea, baina esperimentu horiekin batera hemen zientziari buruzko hitzaldiak eta antzerkiak ere badaude ikusgai. Helburua beti ere zientzia hiritarrei gerturatzea da eta badirudi lortu dutela. Atzo hona 3000 pertsona hurbildu ziren eta gaur ere beste hainbeste espero dituzte. Gure proiektua da hidroestatika eta da likido batean dauden presioak eta indarrak begiratzea ikustea. Gauza interesgarria daude eta ez aspertzen eta hola beste modu baten bitartez ikasten duzu zientziai buruz. Da lehenengo urtea aurkezten dugula gure burua honetan eta benetan harrituta gelditu egin gara, ez genuen ezagutzen eta benetan pena merezi du. Dagoen jendeak ez da lehiatzera etortzen, nire ustez. Jurado badago eta urduri gaude pasako danian zer gertatuko da, baina gehiago da ikusi eta erakutsi.